Fernando Alonsok Euskaltel Euskadiren lizentzia eta egitura erosiko ditu. Berri hona dela txirrindularitza mundu guztiarentzako eta geuritzako be bai. Desaparezio baino hoba izango da, ezta, baina, horren kontra nau. Sorpresa handia, ez nuen espero, eta bueno. Fernando Alonso altuzetea, bai esan sorpresa. Argia ikusi dugu eta gainera Fernando Alonso etortzea esan nahi du proiektu polita eta gogorra ingo dugula. Oin zer, zelan geratzen da Euskal txirrindularitza. Espero dut ez bakarrik txirrindulariak talde guztia jarraitzea. Tratua daukagu eta hori respetatu behar da, ez? Nio barrun egon banitzen, ziurruki gaur egintzela golan egon. Argi gelditu da beraz, diru eskasiak ekarri duela taldearen desagerketa eta kitxo hori erabakita dago. Orain, Fernando Alonsok hartuko du egitura, erosiko du lizentzia. Zuk nola hartu zenuen albistea? Hombre, posaz, nik konturatzen bazara, hasieratik Espainia itxulia hasi baino lehen, Euskaltelek esan zuen, taldea akabo egingo zela urtera bukataz, eta ikusi genuen argia. Baina egia esan da, denbora pasata, ikusten dugun nola ere argi hori beraiek nahi dutela piztu, eta piztu beraien moduan. Orduan igual ez da hain ona izango gurentzat, baina txirrindulentzat eta orokorrean nik uste dute oso ona izango dela. Ez dakigu oraindik Fernando Alonsok erosi duen lizentzia horrek edo egitura horrek nolabait ere talde oso hartuko duen. Hori badakigu ez dakigu? Ez dakigu momentu honetan. Badaude nik uste dute eztabaidatzen nola egingo duten, baina egia esan da momentu honetan ez dakigu. Dakiguna da 14 txirrindulari hartuko dituela eta hortik aurrera ikusi behar. Oin zer, zelan geratzen da Euskal txirrindularitza. Non dau gure euskera, 20 urteko lanak non dauz. Bestera batera konpontzeko modu egon da, oin ez da badau konpontzeko modurik otoz badau. Lizentzie fundazioana eta Euskaldun guztiena eta Euskal Herriko txirrindularitzana da. Dauzen zurrumurroak ez direla larrona, baina, nik uste dut lanak, danak, edo lankile guztiek ez dutxuzela Alonsok beran ganduko. Txirrindulari horietakoren batek, beste talderen batekin aurre akordiori kontraturik sinatu duten badakizue? Ez dakigu, baina badakigu adastasuna batzuk daudela, beraiek beste taldera joteko. Inork aurrekonturen bat sinatuta izango balu eta hurrengo urtean Euskaltelekin ere kontratua izan arazoak sortuko lirateke? Hombre, nik uste dute garrantzitsuena da momentu honetan da saltzea Fernando Alonso edo bere jendea nola izango den hurrengo proiektua. Momentuz ez dakigu zerrez, nik ez dakit gehiagorik. Azkenean nik uste dut daudela Euskaltelek eta Fernando Alonsoen jendea hor akordioa bilatzen, eta hortik aurrera guztiok nik ere bai jakingo dut zer izango den gure etorkizunan, baina momentu honetan azalpenik ez eta ikusi behar. Euskalteleri gustatuko litzaiokena da guztio jarraitzea eta bere helburua seguronez hori izango da. Baina egia esan da askotan akordio horretan errazaz da ailegatzea eta gertatu dena da denbora oso motza da eduki dutela akordio bat edukitzeko. Akordio, nik esango nuke txiki hori egin dutela bakarrik esateko Alonsoak hartuko duela taldea eta 14 txirrindulari horiek eta orain daudela bilatzen akordioa auxiliarrak, medikuak, guztiak jarraitzeko. Baina nik gehiagorik ezin dut esan.